Barre egin nuen neure baitan, azkar ari zen azten eta ikasten iloba. Elkar desiratzen genuela banekien, baina Grazibelek bere kabuz ohartu behar zuen hartaz. Bere baitatik kontoratu behar zuen niganako sentitzen zuena, ez zela iloba umezurtz baten eskerron soila. Aztia eman nahi nion, nire gehiegizko lehiak ezer okerrez esan. Soka nire alde nabarmenduta, beta hartu nuen erantzun aurretik. Ez dago beste erremediorik, Grazibel. Askotan esan dizut, ezinbestekoa dela baldintza. Ezin izango zintuzket niretzean jaso, baldin fraide doktrino bat ez baletorraztean irutan. Besotik heldu nion, eta neska geldiaraziz, nire alboan ezer zedila egin nion keinu. Grazibel, ordea, nire ondoan eseri ordez, soinekoa esku batez belaunatzean bildu eta magalean eseri zitzaidan.